Zure gustoko streamerra ikusten ari zara eta chatean ikusten duzu jendea gauza arraro gidazten nahi dela, Pogyu, Easy, Pogchamp, Pepelag, horrelakoak, baina ez dakizu zer gaitik idazten duen hori. Bueno, azken finean horiek emotikono batzuk dira Twitcherako, kanpoko aplikazio batzun bitartez ejekutatzen dianak, ikusi aldianak, eta tutorial honen bidez zerakutziko dizuegu emotikonoiek ikusial izateko pausuak zein dien. Beraz, besterik gabe, aurrera. Twitcheko emotikonoekin nola funtzionatzen duten jakitea nahi badugu, oso erreza da. Twitchen zuk emotikono bakoitzari letra edo karaktere batzuk esleituta daude, eta karaktere horiek segidan, orden batean eta utzune tarteekin utzita, idaztiz gero, Twitcheko txatak automatikoki karaktere lerro hori emotikono bihurtzen du, berak ezagutzen dituena. Zer gertatzen da? Emotikono asko daudela Twitcheko aplikaziotik aparte daudenak. Hortaz, hirugarrengo aplikazio batzuk instalatu behar dira, emotikono horiek ikusi ahal izateko, eta, bueno, gaur tutoriala egingo dugu, oso horreza da, hiru komplementu instalatzea da, zure nabigatzaileantzat, eta emotikono pila bat izango dituzu eskuragai. Batipat, kanal inglesetan edo internazionalki asko erabiltzen den gauza da, kanal, nola zango nuke, Espainia mailako kanaletara orantxe edo iristen nahi da, oraindik batzuk ez daukata, baina bueno, pixkanak ari da sartzen, euskal kanaletan, euskal streameren artean oraindik ez dago, baina bueno, tutorial bat egingo da baita ere beraien kanaletan jarri ahal izateko, erakusteko, eta besterik gabe hasiko gea tutorialarekin. Hiru programa dira eta hirurak nola instalatu erakutsiko dugu. Hiru aplikazioan instalakuntza prozesua zi aurretik esan beharra dago aplikazio hauen estekak deskripzio kutxan utziko ditugula, zuek erraz aurkitu ditzazuen, baina bueno, ez dauka arazo handirik, eta lehenarekin ekingo diogu, Better TTV da, Better Twitch TV, eta bueno, aplikazioenetik esan daitekena da, zaharrena dela iruretatik, urte gehien damazkiena, zeuretnik Twitchen edatuena dagoena da, eta bueno, oso horresa da, azken finean iru aplikazioak ez dira aparte instalatu beharrekoa, baizik eta zure nabigatzaileantzako estentzioak dira. Eta kasu honetan, Better TV-k automatikoki detektatzen du zure nabigatzailea, kasua ez bada hala, aukeratu behar duzute zuen nabigatzailea, nire kasuan Chrome da, beraz, Chrome-erako deskargatzen emango diot, Chrome-eren dendara etortzea ditu, eta Better TV hemen daukau, emango diogu Chrome-era gehitzeko, estentzioa gehiago ditu, sinkronizazioa gertzen da, baina ez daukazute hori onartu beharrik. Eta hemen bai, upgrade permissions eman bizitzen zuen, hau da, baimendu egiten dezutela onartzeko. Eta listo, Better TV jada instalatuta egongo litzateke. Estentzio hauetan bigarrena, Frankerface-eta da, esan dezakegun bigarren zaharrena da, eta bigarren edatuenare baita ere. Eta, kasu honetan baita ere, nabigatzaileko estentzio bat da, lehen esan dugun bezala, automatikoki detektatzen du baita ere zure nabigatzailea, eta Chrome-erako deskargatzeko emango diogu, honek ere Chrome-eren dendara bidaltzen gaitu, eta nahikoa da, añadiera Chrome ematea, estentzio gehitzea, aurreko egin dugun bezala. Berriz agertuko zaizugu sinkronizazioa nahi dugun, ez daukagu onartu beharrik, eta listo egongo litzateke. Instalatu dugu hau. Azkenik, berriena atera dena, 7TV da, 7TV, eta hau ere oso erresa da instalatzeko, hemen kasu honetan ez dizute aukeratzen automatikoki nabigatzea zein da, baina zeuk aukeratu erduzute, gure kasuan Chrome denez Chromeko aukeratuko dugu. Baita ere Chromeren dendara bidaltzen gaitu, eta añadiera Chrome ematea da, estentzioa gehitzeko, eta, sinkronizazioa itxi. Kasu batzutan, YouTube-era gure balio dutenez, baimenak eskatzen ditu, eta onartu behar da YouTube-erako ere, balio dut eta hauek YouTube-erako.
Eta listo, hasiera batean instalatuta dauzkau, orain Twitchera jongo gea eta ikusiko deu funtzionamendua nola dabiltzen. Bueno, kasu honetan, deprodiatxe neure kanalera torri naiz Twitchen, ze nire kanalean aktibatuta euskatelako emotikono pila bat, iruren kasuan. Eta adibide bezala, ba, bueno, erakusteko txatan nola utzik dagoen, ez? Eta gorain zuzenekoan enaizen ezari. Ba, bueno, erakutziko izutet, azke finean Twitch ezautzen duzute, zuzeneko tarako balio izute, baina kasu honetan offline dagoen txat batera sartu naiz, lasaiago ibil gaitezen probak egiten. Eta, bueno, emotikona bialtzen dituzutenean, bueno, txatamen daukazute, emotikono batzuk, esan dugun bezala, azken finean, letra batzuk dira, kombinazio bat existitzen denean, automatikoki irudi bihurtzen ditunak, komplementu hauek, eta horietako bat da adabidez, maiuskula zidazten denean, E eta Z. Easy, hau da, erreza izan dela zerbait, ez? Horan, bialtzen badegu, ikusten dezute agertzen dela, xagua gainean jartzen badezu gaina onditu egiten da, ipintzen du emotikonoa izi da, Better TTV-koa da, kasu honetan, nire kanalean, eta, bueno, Hello Boat izeneko tipoatek igo zuen. Bueno, hau adibidez ibiltzen da, ba, zerbait partidan hau jokaldi hon batein dezunean, eta pixka txuleatzeko, ez, derreza izan dela bezala. Baina, karo, pentsatuko zuten, nik ezin ditu gogoratu emotikono guztiak buruz, ez? Izi adibidez erreza da, baina beste batzuk agian ez dian errezak, eta ez dakizu askotan kanal baten zein dauden aktibatuta eta zein ez. Horretarako, azkenengoak, 7TV-ek, 7TV-ek, nahiko ezaugarri berezi ona dauka, ze hemen bera jeste maziate, eta guagaratuko zaizute ikonito hau txatean, 7TV emotes. Horrezak atzen mazute, hartuko zaizue menu hau. Eta hemen, goian daukazute 7TV, kanalean nik 7TV-tik dauzkaten, aktibatuta dauzkaten emotikono guztiak dira hauek, hau da erabilial izango dituzutenak, eta ero daude global batzuk, nik aktibatu gabere, existitzen direnak. Baina, 7TV-ren botoi honek opzio ematen dizute, baita beste bietako ikonoak ikusteko. Better TV-koak zein dauden aktibatuta, eta adibidez, Gameraunziaren kanalean igota dauzkagu Gameraunziaren logotipoa, eta ikurriña adibidez, eta baitare Frankerface Z-aren emotikonoak zein dian. Nola bialtzen dian emotikoan hau? Oso erreza. Menu, Twitchen menuotik bezala, etortzen zarete, adibidez. Pepe overhit, klik egiten dezute, hamen jartzen da menuan, eta enbiarren maten dezute. Eta listo, emotikona bidalita dago. Beraz, neko interesgarria da, espero dugu euskal streamerrek ere, aktibatzean behaien kanaletan, ze joko asko maten du emotikonoen guztionek txatean, azken finean emotikonoak debalde dira, streamerrantzat kostu ekonomikorik ez dauka emotikono hauek jartzea, zuentzat ez dauka kostu ekonomikorik emotikono hauek izateak, eta gainera, gero streamerrek ikusiko dute beren bideoan, baina zenbait aplikazioekin, Better TV-ren kasuan ustet eta Frankerface Z-aren kasuan, emotikono pertsonalizatua sartu itzazkete beraien kanalerako. Adibidez, sartuta dauzkagunak, Gameraunzen kasuan, dauzkagu sartuta ikurrina eta Gameraunzen logotipoa. Beraz, zuen kanalerako emotikono gehiago lor ditzazketzue era honetan. Eta, bueno, ba, ja instalaturik hiru programa hauek, soilik gozatzeaz faltatuko da, Twitcheko kanal guzti, bueno, guztietan ez, baina aktibatuta dauzkatenetan, ahartu izango zute, erabiltzaileontzat hause da, oso simplea izan da, ikusi zuten bezala. Eta, bueno, interes alemako zute, streamerrak zaretenok, edo streameratzen azien nahi dezutenok. Hemen goian agertuko da bideo bat, streamerentzat nola beraien kanalean aktibatu emotikonoak, nola aukeratu ze emotikonoa nahi dituzuten, eta baita ere, zuen emotikono pertsonalak igotzeko tutoriala izango dezute. Eta besterik gabe, eskerrik asko ikusteatik, eta Gameraunzen kanalerako tutorial bat izan da. Agur!